Arratsalde on ze ona, inaugurazio eguna, egoitza berri batena, ilusioa aldasuma. Izarkom eta Goiener batuz, lantokia bai txukuna. Baina beste bat omen daukaten, Casa Paco ezaguna. Zientzian eta energian dute dena ezarria. Kooperazio auzolana dute haiek aldarria. Energia da garbia eta jakina beti berria. Hemen txerri belarriak dira energia iturria. Izarkom irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat da, herritarra. Azken finean guk eskaintzen duguna da telekomunikazio zerbitzuak, bai telefonia eta bai interneta. Eta gure azken helburua da burujabetza. Ez guk kontsideratzen dugu, nolabait telekomunikazioak, bai telefonia, interneta eta abar, guk gizarte moduan kudeatu behar ditugula, eta orduan gure proposamena izan da, gizartetik abiatuta, guk geuk kudeatzea zerbitzu hauek. Goiener energia trantsizioan agente aktibo bat izateko sortu da, eta egin duguna baita ere alternatiba bat sortu, gaur egun oinarrizkoa den baliabide bat, energia, komunikazio sarek bezala, nolabait kudeaketa komun bat eta espekulaziorako erabiltzen ez den sistema baten. Kaixo lagun, ahotsak behar zaitu. Egin posible herri kazetaritza bazkide eginez. Proiektu hau herritarra den neurrian nahiko genuke ahalik eta jende gehiena gure proiektura batzera. Zergatik? Guk hitz egiten baldin badugu burujabetzari buruz, iruditzen zaigu hori praktikan jarri behar dela, eta azken finean denok nahi baldin badugu, edo nahiago baldin badugu gure dirua, enpresa transnazionala handiei eman ordez, gure diruak bertako enpresak eta herrigintzan inbertitzen duten enpresei eman, koherentziaz, logiko izango litzateke gure proiektuan parte hartzea. Eta iruditzen zaigu Goiener eta Izarkon bezalako ekimenak alternatiba errealak diela benetan jabetzeko gure kontsumoakin, kasu hontan, ze motatako proiektuk eta gure indarra non jartzen dugun hausnartzeko.